kooperatibek, akatzak, herritar iniziatiba modura eta herritar soil moduen Euskal Herrizen eta hemen izendien motore lana azpimarrate. Eta bereziki Maiorrek Aieniztik eskualdera eta eskualdetik mundure egiten den lana gogora ekar. Gaur martxoan 8 izen da ezin dugu itzi emakumeek Maiorren egindako lana eta funtzioa aipatu garik. Bardintasune eta horiekiko errespetu eta rekonozimendua eskatuaz. Egon behar dutzu edaz, batez ere zu hori eredu gaitik. Ze bai, benetan eredu ezari, eta hola ikusten dugu ere. Baina ez bakarrik ondo ezagutzen dudan eskualde honetan eredu edo modelo zari dela. Ez, badakizuen Bizkaian eta Bizkaiatik haratago ere eredu ezariela, eta gainera, baten batzuk asko, zuokan ikusten dugu izpilu bezala. Tokiko enpresa hornitzaileen berrikuntza eta nazioartekotze prozesuak bultzatzen ditu Maiorrek berak ere, eta hori da industriaren balio bereizgarria. Urte hasieran industria hazten jarraitzen du, eta barne produktu industrialaren 25% heltzea lehentasunezko helburua da guretzat. Industria hazkunde sendoagoa eta kalitatezko enplegu aukerak sortzea bermatzen du. Presentzia globaleko Maior honetan, berrikuntza ardatz estrategikoa izanez, eta lidergo teknologikoan gure ikurra izanez, da gaurko inaugurazioa horren adibide, pameatxuak aukera bihurtu behar ditugu. Esan genezake beste maila bateko proiektua bihurtu da, bai salmentetan, bai inbertsioetan, bai lanpostuetan. Baina gauzi hori, Urdaibain sustraiak mantenduz. Jakitunak gara, zelako eragina daukagun eskualde honetan, eta nolako ardura den hori guretzat. Baina hemen mantenduko dugu gure baliabide garrantzitsuenak.